baina nama bidaren duzu. Nire narekin egon nintzen da... Zigor eta epai honek ate handi bat zabaldu du, eskubide zibil, politiko eta kolektiboak kriminalizatzeko. Manifestazio eskubidea, adierazpen askatasuna, protestarako eskubidea, bozkatzeko eskubidea edota autodeterminazio eskubidea. Kriminalizazio hau erabat onartezina da. Oinarrizko eskubideak erabiltzea ezin da delitua izan demokrazian. Alderantziz, botere publikoen ardura da haien erabilera bermatzea. Erreferendumak kriminalizatu du Espainiako Auzitegi Gorenaren epai honek. Ez gaude ados. Etorkizuna erreferendum bidez erabakitzea eskubide demokratiko bat da. Euskal Herrian legeztatuta ikusi nahi dugu eta erabili nahi dugu. Izan ere, etorkizuna erreferendum bidez erabakitzearen aldeko herri ekimen bat lantzen ari gara hainbat eragile, erabakiaren bidea ireki nahi dugulako. Horregatik diogu, ebazpen honen aurrean, gure helburua berretsi baino ezin dugula egin. Gure etorkizuna erreferendum bidez erabaki nahi dugu, eta hori lortzeko bidean ez dugu atzera egingo. Horregatik, erreferendumaren aldeko herri ekimena lantzen ari gara, eta aurrera jarraituko dugu. Aurrera egingo dugu herri gisa, eta aurrera beti Kataluniarekin. Zigor epai honekin, Altsasuko gazteen aurkako sententziaren errepresioarekin eta 155. artikulua ezartzearen mehatxuarekin beldurtu nahi gaituzte. Etxirik, burujabetza asmorik lortzeko itxaropenik gabe, baina auker daude.